Begira zer ongi, bota saboi pixka bat eskuetan. Ederki. Ea, retreto, zer duzu? Izugarrizko betekada dut, oi! Ea, erakutsi. Hau desastrea! Ez dut ulertzen, zergatik botatzen dizkizute zuri gauza guzti hauek. Oi, eta ez dute karrontzira edo paperrontzira botatzen. Oi, pixka bat, oi, gauza bakoitza bere tokian, ez da tontakeria, ingurumena zaindu behar da, guztion ardura da. Listo, ongi zaude orain, abestu alduzu. Lo, do. Primeran, eskerrik asko, Greta. Eta nire zizterna birpasa dezakezu, urtanta bat eskapo egiten zait. Noski! Batzuek uste dute hori ez dela garrantzitsua, urtantatxo bat besterik ez baita. Baina milioika botatzen badugu, euria urtanta multzo bada, ezta? Eta horiak tantaka, ibaiak eta lakuak betetzen ditu. Eta ostonta, ura agortzen da. Ondo esan duzu, zisternako uda edangarria da, tratatuta dago, eta ez da alferri galdu behar. Nire lagun askok 2 pultsadore dituzte, 2 begi bezalakoak. Badakizu, pipi bakarrik egiten baduzu, pultsadore txikia, eta popo egiten baduzu, pultsadore handia. Edo zurea bezalakoa. Pultsadore sakatu ondoren belarritik tirratu ez gero, urko puru erdia baino ez da ateratzen. Eta bakarrik tiratzen baduzu, dagokion urko puru osoa aterako da. Eta ez ahaztu eskuak berriro garbitu behar dituzula, komunetik ateratzean. Bai, Saboia, non zaude, Saboia. Kaixo, Barrillo, dena prestago, kamera ekarri duzu. Lo. Do.